Bueno, prest daukagu material guztia eta hasiko gara ikasgaia edo materiala montatzen, bale? Horretarako, Blender Space horrian, sakatuko dugu New Lesson, eta hor bertan ja, berbat agertuko zaigu beste leiho bat hasieran, izena jartzeko edo, lehenengo aldiz, baina hemen gaude ja prest, jarriko dugu izena. Triangeluak, bale? Eta hemen badaukagu lauki batzu ditugu, eta hor bertan joango gara txertatzen materiala. Vale? Hemen gehitu aldugu lerro gehiago, material gehiago usteko. Bakoitzean utziko dugu material bat. Eta hemen ondoan badaukagu zein material motak utzial ditugu. Vale? Lehenengoa search YouTube, hortik hasiko gara, egingo dugun lehenengo gauza izango da YouTube bideo bat ustea. Orduan, joango naiz bideora, kopiatuko dut esteka, kopiar, bueltatuko naiz, eta hemen bertan, search YouTubeen, hemen itxasiko dugu elbidea. Pegar eta lupan sakatu, bilatu. Hor daukagu ja, bale? Eta egin behar dugun gauza bakarra da, arrastratu, zuri jartzen denean laukia, askatu. Bale, badaukagu ja, lehenengoa jarrita, bideoa, eta hemen badaukagu enter description notes, bale? Sakatzen badugu arkatzean, atzetik jarri aldugu zer azaltzeko zer egin behar duten. Ikusi bideoa, bale? Kaso honetan, jazta, besterik ez. Venga, badaukagu ja lehenengo elementua txertatuta. Berdin joango gara txertatzen hemen jarri aldira baitare galderak, momentu batean guk ere galderak planteatzeko, baina hemen joango gara txertatzen orain material guztiak. Bigarrena izango da prest daukadan eskema bat. Orduan horretarako joango gara ikusten zer dagoen. Googleen bilatu, irudiak bilatu Googleen, Flickr baitare irudiak bilatzeko leku bat hor bertan bilatu, esteka bat interneten, webpage bat, maite resources, nik igual ditut resource batzuk, baliabide batzuk eta gero hortik hartu, Driven bilatu aldugu, logatu gara gure kontuarekin, orduan agertuko da gure Drive, Dropboxen baitare, baldin badaukagu hor kontu bat, eta upload Mediafire, bale? Hemen ordenagailuan daukaguna igual dugu. Kaso honetan, nik nahi dudana da igotzea artxibo bat ordenagailutik, basakatuko dut, selekzionar artxibo, badaukat escritorioan, orduan escritorioa eta Blender Space karpetan, badaukat jarrita, eta izango da eskema hau, bale? Igo egin da, eta orduan arrastratuko dut, leiho horretara, hor gelditzen den, eta hor dago jarrita ja, bale? Berdin, hemen, notatxoren bat, jarri aldugu, zehozer azaltzeko, edo zehozer usteko hor. Hirugarrena izango da, ja, pizka bat, zailkapena egin triangeluekin, bale? Orduan hemen egingo dudana izango da berdin kopiatu esteka, kopiar, eta kaso honetan, bada esteka bat internetekoa. Orduan, insert webpage, itxatziko dut hemen, eta bilatuko du. Aurkitu du horria, hartzen dut, eta hor bertan uzten dut. Badaukat 3 elementu jarrita. Horrela joango naiz jartzen beste guztiak. Joango naiz pizka batarin, beste guztiak jartzen, kopiar eta hemen berdin, orduan webpage da, orduan berdin pegar, bale? Bilatuko dut eta txertatu. Bale, urrengoa zen hau, jarriko dut baitare. Orain gehienak dira web horriak. Orduan berdin, joango gara egiten, guztiekin jartzeko, bale? Joango gara jartzen, uste dut urrengoa izan behar dela hau, ez hau egin dut ja, urrengoa izango da hau, pizka bat praktikatzeko edo, praktikatzeko eta egiteko triangeluak, bilatu, eta aurkitzen duenean jarri, bale? Hemen agurtu zaizkit lerroak, egingo dut gehitu, eta urrengoa izango da, berriro web horri bat,
eta kasu honetan ariketa. Vale? Venga. Jarriko dugu, eta azkena izango da azterketa, berdin kopiatuko dut, eta hemen bertan itxatzi. Vale, bilatu, eta jazta. Venga, eta azkena, bazen baitare, nire ordenagailuko artxibo bat, kasu honetan da hau, eta, vale, ariketa da, jakitea edo izatea zenbat, iruki, edo zenbat triangelu dagoen irudi horretan, vale? Bueno, horrela joan algara txertatzen nahi ditugun elementuak. Adibidez, search Google jartzen badugu, noski hau da, ez da izango momenturik aproposoena baina jartzen badugu triangeluak, eta bilatu, egingo du Googleen bilaketa bat, vale? Triangulei buruz, adibidez hemen dago bitu, memory gain bat, triangeluak, egingo dut previet bat, hortik bertatik egin alda previet, eta bada edukeplay ekintza bat, joan naiz, triangelu aldikidea, joango naiz egiten. Proposa ikusten badut, jarriko dit baitare, jolas modua, aprobetxatuko dut, eta egingo dut hor bertan, ikustea. Venga, triangeluak, memory gain, gehitu behar dut bat, venga, memory gain triangeluak. Bueno, berdin, besteekin hemen bilatu alditut irudiak, eta hor bertan txertatu, Flickrren bilatu irudiak, hor daude, nire Driven bilatu, vale? Bueno, jarri aldiot zeo zer hemen, eta hor bertan bilatu Driven edo Dropboxen. Bueno, gogoratu, hemen dagoela, adibidez, hori, markatzeko edo deskripzio bat egiteko, adibidez horri batean neukan beste jolas bat, ez du jarri hemen, baina esen zabaltzen hemen bertan horria, baizik eta beste leio batean, eta orduan jarriko diot, zeo zer, bilatu horri honetan, ez dakit zer edo horrelakorik, bale? Bueno, behin eginda, ikusiko dugu nola ikusten duen ikasleak, bale? Venga, ikasleak horrela ikusiko du, hemen, bale? Joan alda pasatzen horri, joan alda ikusten bideoak eta eta ariketa guztiak, joango da, ikusten, bale? Egin aldugu pantaila osoan, ikustea, eskape sakatuz bueltatzen garatzera, bale? Eta ikaslea joango da, ikusten, banan horri guztiak. Baitare hemen sakatzen badu, ikusi aldu horri guztiak, eta nahi duen horrira joan zuzen, bale? Hemen adibidez agertzen zen, zenbat triangelu dago, hori, jartzeko, zenbat triangelu dagoen. Bizka bat jolas modua. Venga, etxiko dugura, bizta previa, eta ikusiko dugu orain nola partekatu, bale? Hemen daukagu sare, eta Google Classroomen badaukagu linka, betiko linka zuzen interneten bidez egiteko, edo hemen badaukagu betikoa Google Classroomen bidez, enbet egiteko, txertatzeko gero gure sitean edo gure blogean edo horrelakoetan, badaukagu baita ere QR kode baten bidez, ikusteko, egingo dugu, hemen badaukagu baita ere nolakoa den, pribatasuna edo kolaborate, hemen gehitu aldugu beste persona bat gurekin lan egiteko prestatzen, beste irakasle bat, sartzeko eta nirekin batera lan egiteko, ariketa prestatzen. Venga, baina egingo dugu sare, eta beti bezala Classroom, eta noski, logeraturik nago Googleeko kontu batekin, agertuko zaizkit, Jose Frogak, kontu horren, gelak. Venga, ni jarriko dut hemen, Witherme gela honetan, izango da materiala, eta, venga, jarraitu. Venga, jarriko diot, egingo dut handia, jarriko diot izen bat, triangeluak, eta salpen bat, nahi badut.
esteka badago ja hemen zuzen jarrita, ba hori, aukeratuko dut gaia edo horrelakorik, vale? Ez dago gairik honetan da frogatzeko, eta eginda dagoenan, ba bueno, argitaratuko dut. Baina, argitaratuta gelditu da gelan, venga, eta prest dago ja ikasleek lan egiteko. Hurrengo bideoan ikusiko dugu. Nola egin ikasleek lan hori edo nola ikusi. Vale? Baina bitu hemen, hau egin alda baitare, Classroom barruan bertan, material guztiak txertatu, material guztiak jarriz, edo aurkezpen baten bidez, edo esteka jarriz eta bar. Baina, bueno, baina nik normalean, baldin badago leku bat, dana batera izateko, hobeto. Venga, hemen badaukagu, ez dugu jarri, hemen da test, hori test gehitzeko, baina add quiz, bale? Ez dugu frogatuko dugu orain. Eta hemen badaukagu beti bezala, galdera bai hartzeko, eta erantzun batzuk edo aukeratzeko, bale? Jarriko dugu betikoa, bi, eta venga, jarriko ditugu hemen erantzunak. Vale. Eta esango diogu zein dagoen ondo, vale? Honela jarriko dugu zein dagoen ondo, lehenengoa, lau, jazta, vale. Don, eta badago, vale? Jarrita. Venga, bada espada, berriro partekatuko dugu, gero ikusteko baitare galdera hori. Suposatzen da aldaketak behar bada onartzen dituela, eta naiz eta berriro ez jarri gordeko dituela aldaketak, gero ikusiko dugu. Horren jarriko diot langiluak bi, beste lan bat izateko, eta gero ikusiko dugu gorde dituela aldaketak, ala ez. Venga, argitaratuko dugu, bi lan egon behar dira, eta gero ikusiko dugu, beste lanean, dala dagoen ala ez. Berdin, enbezori, betiko kodea emango digu, kopiatuko dugu kode hori, eta gero gure sitean edo gure blogean txertatuko dugu hor bertan izateko ariketa, bale? Importantea gogoratu batez ere metodologia aldaketa hori. Hau da, materiala ustea eta haiek aztertzea eta haiek lan egitea, baina gero nola antolatzen dugun gero gelan, bale? Hori eztabaidatu guztien artean, talde batek prestatzen du aurkezpen bat triangeloi buruz eta bestei erakutsi edo azaldu, metodo batzuk, desberdin batzuk erabilia ditugu hor, eta batez ere taldeko lana fomentatzeko baitare edo erabiltzeko oso ondo dago.